que follar. Eso es, tienes que follar. Creo que tenemos que ser sinceros el uno con el otro. No estoy segura. ¿El qué es mentira? Todo lo que ha contado. Ella se quedó embarazada, pero era de otro. Parece mi perro. Está todo el día alrededor mío, no para de mirarme. Laura. Asko, gainera. 16 sari handi izan ditugu, film partaidetuetan, besteak beste Goian, film onena eta zuzendaritza onena, El buen patronekin, Alkarrasen hartza ere bai, Berlinen, El buen patronek ere Goia irabazi du, eta Malagako sari ere bai. Emakumeek zuzendutako filmek protagonismo handia dute gure etxean, Celia Rico, La buena letra, Arantxa Etxeberria Txinas, Carlota Pérez de la Ermita, eta beste hainbat film. El aguaraino iritsi arte Elena López Riera, edizio honetako Perlak sailean dagoena, Donostiako zinemaldian. Radio Televisionek ere babesten ditu, bere zuzendari berriak, bere bigarren filmekin, eta berrindatu egiten da Jaula, Muy lejos, Desmontando el elefante filmekin. Film asko daude, jadani martxan daudenak Radio Televisión Espainolari esker. Hauek dira film nabarmenenak zinema espainiarrean. Eta gaur hemen gaude apustu handi bat aurkeztu nahi dugulako, Radio Televisionek egin duen apustu handia Donostiako zinemaldian. Seguru nago zuek guztiok baduzuela historioren bat ez kontatzeko. Gaur hemen aurkezten dugu historia esperano kontap, Cesc Geirena. No me vas a contar nada. Creo que se lo tendríamos que decir. Pues yo no veo por qué. Es que es difícil de entender. Fácil no es. No sé por qué se ha enfadado. Bueno, ya sabes cómo es. La he invitado a comer para que se venga a vivir conmigo. No, si la cuestión es complicarse un poquito la vida, ¿no? Tienes que follar. Eso es, tienes que follar. Creo que tenemos que ser sinceros el uno con el otro. No estoy segura. ¿El qué es mentira? Todo lo que ha contado. Ella se quedó embarazada, pero era de otro. Parece mi perro. Está todo el día alrededor mío, no para de mirarme. Laura. ¿Con quién hablas? ¿Por qué nos mintió? Todas lo hacemos, ¿no? Porque estoy muy enfadada. Mucho. Te descubrió. Seguro que esto es de lo más raro que te ha pasado en la vida, ¿no? Entonces me besó. ¿Qué beso? ¿Qué estás insinuando, Carlos? ¡Fiona! Haremos como que no ha pasado nada y ya está. No tengo ningún interés en ver a mis amigas masturbándose disfrazadas de enfermeras, no sé. ¿Tú sí? No, tampoco. Bueno, pues ahí tenéis una... Bueno, gaurtxe duzue aurrerapen bat, gaur gauean ikusiko duzuena, eta filma aurkezteko Elena Sánchez bera dugu. Onaino Donostiako bihotzera ekarri du gure zinemaren historia. Elena nahi duzunean. Kaixo, arratsaldeon denoi. Badakigu egun hauetan agenda beteta dagoela, beraz, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eta ilusio handia egiten digu Cesc Gairen filma aurkeztea Ceskeken ari nintzen komentatzen. Hemen egon ginen duela urte batzuk sentimental aurkezten. Baita ere, Radio Televisión Espainolaren galan ikusi berri duzue. Gehiago ikusteko gogarekin gelditzen gara, eta baita ere ikusita ze aktore antzezle bikain dituen. Cesc Gai dugu gaur hemen. Zer modu zaude, Cesc, arratsaldeon. Ana Castillo ongi etorri, eskerrik asko. Ana, 3 lan aurkeztu ditu jadanik, barkatu. No, gracias, nada de perdón. Eskerrik asko, Ana Castillo. Javier Rey, beste protagonista bat. Kaixo, oso pozik hemen egoteaz, txino darin, zer moduz? Arratsaldeon, Verónica Etxegi. Hola. Kaixo, arratsaldeon denoi. La película se ha estrenado mundialmente. Filma mundu mailan estrenatu zen, Toronton, eta azaroren 25an iritsiko da zinema aretoretara. Nola izan da estreinaldi hau Toronton? Oso garrantzitsua da Espainiar zinemak mugak gainditzea eta nazioarteko zinemaldi handietan egotea, ez? Bai. Horrela gauzak probatu ditzakezuk. Komedia egiten duzunean, beldur zara. Nola konektatuko ote duen, jendearekin behar bada zure herrian errezagoa da jakiten. Beraz interesgarria izan zen pixkat filina detektatzea Toronto oso zinemaldi atsegina da,
oso gustora joaten gara. Donostiara etorri zara, orain, eta film honetan historio laburrez egindako film bat egin duzu, atalka kontatutako historiak, pertsonaia gero ez dira berainen artean lotzen, baizik eta historiak hasi eta bukatu egiten dira. Jadanik egin zenuen Hotel Rumen, zure opera priman, baita ere Una pistola en cada manon ere bai. Zergatik nahi zenuen olako zerbait egin? Gaur goizean lankide batekin, zuen lankide batekin ari nintzela, hizketan, 15-16 urte nituenean, nik musikari izan nahi nuen eta talde bat izan. Gogaratzen naiz, diskoak erosten genituenean, joaten zinen eta disko bat erosten zenuen, eta diskoek abestiak zituzten. Eta beti gustatu zait atalkako gauzak egitea. Eta 2 orduko historia kontatzea, oso astuna egiten zitzaidan, nahiago nuen abestien antzera egitea. Eta zinema honetara itzultzea, pixka bat birkonektatzea da, niretzat gustagarria den gauza laburroiekin, eta gero plataformekin gaur egun, eta kontsumitzeko, fikzioa kontsumitzeko gauzoiekin, laburra dena, ondo funtzionatzen du, etxean gaude, atalka ikusten ditugu telesailak, edo mugikorrean, iPadean, beraz bi gauzak bat egiten dira. Abestien antzera, bai. Ana Castilloren ahotsa ere hor duzu. Joan den egunean Radio Televisión Espainolaren saioa zeunden eta galdera bat egin dizu film honi buruz. Nik orduan ez nuen ikusi. Beraz, historio horiek, historio esperano kontar horiek, kontatzekoak ez direnak, batutan, hau zolo txamaten digute, hau da egoera batzuk non denok egon gara eta esan dugun. Ze parregarria da den egoera hau, gezurtxo txiki horiek. Bai, esan duzu bezala, empatizatu egiten duzu une horiekin ze. Noiz bete egon zara horretan, eta ikusle gixak, gozatu egiten duzu, deserosotasun hori ikustean, kanpotik ikusten duzulako. Baina, egoera horiek, bilduragatik, pudoragatik, ez dakit. Alduzun egiteagatik edo kudaketa emozional kaskar batengatik, parregarri ikusten duzu zure burua. Hau da, lotxagarri. Javier, ze patetikoak gara batzuetan gizakiak, une jakin batzuetan, film honek hori erakusten digu, bai, hain zuzen ere. Eta okerrena da, modo patetiko gorenean, zaudenean, normalean etzara konturatu ere egiten. Azkenean zer dira, eguneroko egoerak, pixka bat eskutik, ies egiten dizutenak, baina egunerokoak dira. Eta ez dago salbuespen bat pixkat garaiz frenatzeko. Eta batzutan espero duzu bakarrik gelituko direla, ez zara osartzen gelditzera. Eta espero duzu aurrekoak gelituko duela egoera hori. Film honetan egoera hauek oso ondo kontatzen dira. Komedia bat da. Komedia idaztea ez da erraza. Eta antzestea ere ez. Eta gutxiago zeskek idazten duen moduan. Hau da, ez zaitu gonbidatzen barri algarak hastea. Baina, txino interpretatzeko, antzesteko, erabili barrezun tonua, ez da bat ere erresa. Niri errespetu handia ematen di komedia beti danik, eta baita ere erakarri egiten nau. Asko, fanatikoa naiz. Epar egitea, eta zesken eskutik egitea modu egokia eruditu zitzaidan egiteko. Bat nator nire kidekin. Eta Veronika, nola izan da esperientzia? Zure kasuan, errepartoa oso korala da. Espainia zinemako handi asko gaude, baina zure sekuentzia Kim Gutierrezekin da. Supermerkatu horretan, oso gauza trascendentalei buruz hitz egiten. Espazioa ez da berez supermerkatua, baina hor gertatzen da. Bai, baina horrela izaten da, elkarrizketa handiak ez dira izaten behar bada eduki berko genituzkeen lekuan. Kimekin 3 aldiz lan egin du jadanik, beraz. Ez dugu esperientzia bikote bezala, baina oso hurbil sentitzen naiz. Kimekiko hurbil. Eta denbora gutxi lan egin genuez, historia laburra zenez, etxean egotea bezala zen. Eta gero zesk oso divertigarria da zuzentzen. Gustatzen zaio, nik proposamen nuen, baina bazter batera utzi nuen. Zeskek
es entregarme a, bueno, pues lo que Zeskekin berak esaten dudana egiten dut nik. Hau da, hartu aldi batetik bestera proposamenak aldatuz doa. Eta gero ikusten duzu montaian zer egin duen. Eta libre sentitu nintzen, jolasean banego bezala, jolasten. Eta pozik ez oriontsu historio absurdu hauetan parte hartzeaz. Bueno, aipatu duzunez, aipatuko dugun nolako dantzez. Bueno, txinozuk argi zenuen zuraiteren erreferentzia, bitan lan egin du zuraitak Zeskekin, Truman eta pistolarekin. Porque además sois amigos y me imagino que había ganas, ¿no? Bueno, la verdad es que habíamos... Egia esan, hainbat pasadizo egoera partekatuta genituen Zeskin, kolaborazio pare bat egin ditu, bai, Zeskekin, eta orduan pauta egoki bat eman zidan bideia hau egiteko. Eta oso ondo pasatu nuen egia esan filmaketan, eta aurkikuntzaren parte batek zerikusia zuen, Veronikak esan duen horrekin. Momenturen batzutan bilaketa bat ematen du, ez? Eta setean bertan, eta hori oso ludikoa da, eta erikatu egiten zaitu. Spoilerra egin gabe, hemen ditugu lehen historiaren 3 protagonistak. Ana, Javier eta Txino. Nola izan da zuen historiaren filmaketa, zer nahi duzu gurekin partekatu? Hau alda lehenengo aldia elkarrekin lan egiten duzuena? Bai, bueno, oso intensoa izan da, denboran laburra denez, batez ere niregoen zatia, etxe bizitza pixu bat zen, hor geunden denok sartuta, oso intensoa izan zen, baina Txinok esan duen bezala, oso jostagarria izan zen, proposamen askorekin, eta denak balio zuen jolasteko. Zeskek oso argi du nora iritsi nahi duen, baina utzi egiten dizu ere jolasten, berazkenar oso libre zaude. Hasi eta buka beraz horrek aberastasun eta freskura handia ematen dio lanari. Oso jatorra da Zesk, esaten ari gara, eta horrela da. Eta pazientzia ikaragarria du, bai, pazientzia handia dut, bai. Es verdad que hasta ahora sobre todo te habías dedicado más Zesk, orain arte batez ere erretratu egin duzu gizonen baldartasuna, emozioak kudeatzen ezaketelako. Eta orain emakumei buruz hitz egitera ere ausartzen zara. Gezurrak, zalantzak nola ditugu, bai, errazagoa da, beti errazagoa egin zait, pertsonaia maskulinoak idaztea, baina gogoa nuen, eta aitzakia, bueno, adineekin ere jolasteko. Adibidez, Epistolanka da Manon, 40 urte inguruko antzezleak zituen, 40K. Baina hemen denetik dago Alejandro Nieva, Jose Coronado, hori da berbada gazteena, hor badago adin tarte bat, interesgarria, era eskotakoa. Eta umorearekin, hori bai da zailena, egia da, umorea emakumentzat idatzitakoa eskatzen dit zerbait desberdina. Prozesu geldoagoa da. Desberdina zergatik, gehiago buzeatu behar duzu, gehiago kontatu behar dizute, pentsatu behar du, gehiago fijatu behar dut, ikusten ditudan gauzetan, ezagutituan emakumeengan nigan begiatzea baino. Baina edatzen duzunean, emakume baten pentsatzen idatzen duenean, bereri erresagoa egingo zaio, niri baino. Eta horrek behartu ninduen espioi lana egitera, inguruan nuen jendean. Azken aldian, Espainiako zineman landagunera itzuli garela ematen du, baina zu oso urbanita zara, hirian gelditu zara, gustatzen zaizu, klase ertaina burgesa erretratatzea kasu honetan, hain ondo ezagutzen duzun Bartzelonan. Gainera, harremantzeko modua hirian, arlo emozionalean, desberdina da. Hau da, ni herrik batekoa naiz, eta oso desberdina dira umoreak. Nik beti zinema burgesa egin dut. Itxuratia, beti, zinema frantziarra burgesa da. Ze ez dugun erakusten, ez dugu erakutsi nahi, honengatik esan dugu hau, bestea, eta gure lanbidean asko gertatzen da. Bueno, hau gaizki ulertuko zuten honengatik eta besteagatik, beraz, klase ertainak duen burges ukitu hori, ez? Asko funtzionatzen dugu horrela. Kostatu egiten da, benetakoa izatea ez dugu horrela funtzionatzen. Batez ere, gai sentimental eta emozionaletan, beraz, oso gauza interesgarriak
egin ditezke. Denok ditugu gauza asko buruan, eta hor saiatzen naiz nik begiratzen. Orain etxerako egingo dut pixka bat, arrazoiak bat ditugu horretarako nik maila begiratzen dut, eta pertsona asko ikusten ditu Telebisión Espainolarekin zerikusia dutenak. Ana, zu gurea zara. Hau da, Radio Televisión Espainolarekin hasi zinen, eta berriz ere hemen zaude, ze garrantzia duen etxe honek eskaintzen duen babesa fikzio horietan. Eta orain zehatzeko galdetuko dizut, elkarrekin ibili dugun bide horri buruz. Gainera, ez dakit nire impresio baden, baina opera primak asko babestu dituzu, eta nik askotan egin ditut. Eta eskertzekoa da hori, Televisión Espainolak beti errespetutik babesten du, eta sormen tartea ematen du hasi berriari, eta eskertzekoa da. Ni zuen parte ere sentitzen naiz. Eta gainera, Veronika eta Javier, proiektua dutuzue Radio Televisión Española, telesailen bat, bai? Ez dakigu zehazki noiz, baina Los pacientes del doctor García, Almudena Grandesen eleberria, eta opari bat izan da egia esan guretzat. Zure izenean ere hitz egiten dut. Esperientzia zoragarria izan da, nik urte bete gehiago emango nukeen egiten. Eta 3 denboraldi ingo nituen bata bestearen atzetik, eta egia da, Radio Televisión Espainolak, hor egontzela, prozesua babesten, eta gero oso hunkigarria izan zen ere, bere bikotekidea etorri zenean gu ikustera. Uste dut, esperientzia ederrenetako bat izan dela, eta bizi dudan garrantzitsuenetako bat, neko komplexua, ze denbora pasatzen da, garaiko lanik nuen egin orain arte. Bai, baina beste lekuren batean, ados nago. Filmaketa oso berezia izan da, eta denak desiatzen gaude, ea noiz estrenatuko den jendeak ikusteko eta guk ere bai. Ez naiz gure gaitik desbideratu nahu, gaur gauen 10:00 Vittorio Eugenia Antzekian, Radio Televisioneko gala dugu, Historia Esperano kontara aurkeztuko da. Eta ez da lehen aldia hemen topo egiten dugula. Hau da, etxe honek ere ematen dizun ere askatasuna nahi duzun zinema egiteko. Jadanik hainbat kolaborazio egin dituzu, Radio Televisión Espainolaren parte hartzea dutenak, bai denak lehenengoak enduta, nik neuk egin nuen bilagunekin, New Yorken. Bai, anak esan duenaren aritik, telebisionekin izan dudan harremana, eskertzekoa izan da. Hau da, nik hori sentitu dut, beti ulertu egin didatela, konfiantza eman didate, eta hortik eraiki egiten dituzu hauts berriak. Eta interbentzionismo gehiagik gabe, nik ez dut sekula alakorik izan. Askatasuna eman zai Radio Televisión Espainolatik, eta horri esker, aziz joan naiz. Eta uste dut hori nik esan dezake dela, eta beste hainbat zuzendari herrialde honetan. Badaude filmak besteko beste modu asko, baina batzuetan behar bada kontrol gehiagirik gabe, eta azkeran ez da zer lortzen. Eta nik uste dut ekoitzi ditugun film askotarikoak, 50 inguru gauden ontzat, kinta honetan, antzezleek, filmeko antzezleek hitz egin dute zer den zurek lan egitea. Lortu duzu erreparto biribila ikusi duzu trailerrean. Film honetan dauden izen asko, orain betetzen da Atako a las 3 filmaren 60. urtean, 21. mendean gaude, egundoko errepartoa. Eta lortu dituzu nahi zenituen guztiak, holako historia bat egiteko. Hau da, nola izan da haiekin guztiekin lan egitea. Oso komplikatua izan da, denak dira oso komplikatuak, eta egia esan, ez txantxetan ari nintzen, ni zorionekoa izan naiz. Beti izan naiz zorionekoa, azkenean antzezleak, gidoi bat irakurtzen dute, eta interesatzen bazaia etortzen dira, bestela ez. Hau da, egin dituzun filmetatik aparte. Beraz, haien kasuan, txino bakarrik ezagutzen nuen, baina nuen arekin lan egin. Baina interesatzen bazaia, antzezleak hor daude, eta
elkarri laguntzen diogu. Nik nituzke egingo egiten ditudan filmak beraiek gabe. Eta suerte handia izan dut, batez ere, utxune bat arkizu zutelako bere agendan, nire ganatortzeko. Bueno, egun gutxi 2 aste agian zu gehiago. Bueno, lehenbizi neukan batekin eta bestearekin bai, eromena izan zen. Eta argitu nahi dut, Javi Kamara, nik genuela nahi filma honetarako, astun hutsa delako, aspergarri hutsa delako, eta ze gertatu zen. Pepon Nieto, rol hori egin bertzuena, igandean filmatu genuen, COVID errapatu zuela. Eta deitu ziguten, eta Pepon ezagoan. Eta deitu zidatenean, Javi ondoan nuen, Gaudi sarien galan, eta sanien, Javi, lana duzu, ze Peponi gabe gelditu naiz. Eta zutan jarri zen, protagonista izatetik, ordezko bat zelako, badakizu nolakoa den Javier Kamara, baina detaila izan zuen, zetorri zen lanera. Horregatik dago Javi. Ezak zerbaitek ies egin didan, edo zerbait komentatu nahi duzuen, partekatu. Nik esan nahi dut giroaren parte bada, azkenean zirkuitua oso txikia da, eta esperientziak transmititu egiten dira lankideen artean. Eta baloratu egiten dut olako testuinguru batean lan egitea. Zesk oso tipo atsegina da antzezleekin, eta balio handia ematen dio gure lanari. Baina gainera, imposibleko jendeak lan esparru atsegina sortzen du, eta denak alegintzen gara onena ematen, eta bien ondo tratatuta sentitzen gara. Eskerrik asko, txino oso polita izan da. Beti ez da horrela, horregatik esan dut. Es que no quiero tampoco profundizar mucho más en... Dut gehiago sakondu nahi historiotan, eman ditugu pintzerkada batzuk, beraz, Maria, nahi baduzu, zuk jarraitu. Bueno, pues no sé si tenéis alguna... Bueno, ezakit galderarik baduzuen aile egiteko, aprobetxatuz hemen zuzendaria eta protagonista guztiak ditugula, aldago galderarik. ¿No? Hablamos demasiado, tal vez. Bueno, pues si no tenéis preguntas... Bueno, pues baduzue galderarik, errepasatu egingo dugu, naiz eta Helenak egin duen, Radio Televisión Espainolako zinema bideo batekin, prestatu egin dugu. Hainbat gai helburu berarekin, hau da, istorio onak eta publikoa gonbidatu nahi dugu gozatzera, beti ere Radio Televisión Española. Creemos en el cine, en nuestras historias, en nuestros personajes. Creemos en todas esas personas que tú no ves, porque están fuera de cuadro, detrás de la cámara. Kameratzen daudelako, gure filmak egiten. Eskelen zinema horrek esaten dizu aurrera. Zer? 11 film partaidetuak zinema sortzen dugu zuretzat. Zuk uste duzu niretzat lekua kapritxo badela? Eta zinemari begiratuko diogu, beti arrotasunez. Ez dezagun duintasuna galdu altura huetera. Nahi duzun zinema sortzen jarretuko dugu. RTVE nahi duzun hori. Bueno, hitza emango diot Radio Televisión Espainolako presidenteri José Manuel Pérez Farnerori amaitu horretik. Bueno, presidente, baina hau film eszena bat izan da. Bueno, muchísimas gracias, A ti. Eskerrik asko. Zinema biziri dago, ezta? Eta patetikoa da, eguneroko bizitza bezala, eta ezinezkoa da. Ezinezkoa da film bat saltzea, historia esperano kontar.
kontatzekoak ez diren historiak izenburu badu. Kontatzen ez diren historiak ez dira existitzen. Eta bi modu daude historia kontatzeko. Lehena, plataforma bezala barkatu, Ez dago menin horrez. Hau da Big Data atzean. Joseph Campbell atzean. Zirkulo handiak, historio handi errepekatuak, eskema hainbeste erabiliak. Eraiki egin direnak Big Data bidez, adimen artifizialaren bitartez, adimen natural, hau, behar dugu. Emozionatu naiz, aipatu duzuenean, Almudenak esan duenean, defenditu egin behar dela orain, eta bere senarra García Montero, Luis, lankideak, kolegak izan ginen Granadan, ze defenditu behar dugu arteak askatasuna izan behar du, eta arteak izan behar du eskuz zabaltasun hori. 5 film laburretik bat egitekoa, ze labur batetik segurenez film luze batekin daiteke, baina islatu behar balin bada bizitza, talka, hori da artea. Eta artea bakarrik egin dezakegu botere publikoek, zerbitzu publikoek eman dezaketen laguntzarekin talentura, Darin familiarekin, elkarrekin sortzen duten familietan. Eta azaldu nahi dizueke pixka bat zein den nire ustez radiotelebizionen papera. Artea defenditzea, aniztasuna, opera prima, eta bar. Eta beti egin behar da askatasun hori bultzatuz indar handiarekin. Ze historia kontatzen direnean bizitzak aldatzen dira. Eta nor bere burutik aldendu egiten da. Bigarrenez, uste dut, emaitzen kontuak atera egin behar dutela. Eta botere publikoak eta telebista publikoak eskuzaulak izan behar dute. Ez gara inorrekin lehiatzen. Lehiatzen gara estandarizazio handiekin, errelatoaren industrializazioarekin, baina zenbakien indarraz egin behar dugu. Eta horretarako, behar dugun hirugarren indarra, da jendearekin konektatzea. Konektatzea aretoekin, palomitekin ere bai, beren grazia dute, eta burbuila individualetik ateratzen gaitu, telefono mugikorretik, pantalla asko ikusten dugu eta jendearekin gutxi hitz egiten dugu. Nik film honetan ikusi dut aurrez aurre hitz egitearen poza. Hau da, patetikoen, lotxatien artean, akonplejatuen artean, genero bizia gara, egunero bere burua asma dezakena. Eskerrik asko jartzen duzuen kariñoari egiten duzuen guztian, espero du Televisión Espainolatik kariño hori eskaintzen jarraituko dugula, eta horrela publiko guztiaren kariñoa lortuko dugu. Eskerrik asko. Presidente, igual ahora hace una pirueta. El presidente jauna, igual, oain txilipurdi bat egingo du. Bueno, eskerrik asko denoi hemen egoteagatik hemen Radio Televisión Espainolan, Elena, zinema gara, nahi duzun zinema RTV-en.